Zer falta zaio. Zer izango da? Ni musikoko falta zaio. Egia da, Jon. Gutxi pentsatzen, Ideia bat daukat. Asko gustatu zait loraldia prestatzea, ze horrela denok egin dugu batera lana, eta errazagoa da taldeka egitea bakarrik batek baino. Asko gustatu zait esperientzia hau, ze barrak egin ditut nire gidoia egiten Jon Ibarrarekin, eta ere gustatzen zait protagonismoa dudalako eta intimatzen dudalako publikoarekin. Azten izena jotzen joioten izan, Ni zuzendaritza taldekoa naiz, eta zuzendaritza taldekoak egiten dugu beste talde batzuei lagundu, adibidez aurkezleei laguntzen diogu zelan prestatu zelan prestatu hasiera eta amaiera, eta musikariei ere, eta hori talde guztiei, eta oso ondo pasatu dut esperientzia polita izan delako. Ni musikaria naiz, klabeak eta gitarra jotzen dut, eta loraldea biro lau bidon jotzen dugu. Polita izan da esperientzia, inguno geratu ditugulako abestiak, noiz go, eta, koordinatu izan gara bat. Nire gustatzen zaidana da aurkezle izatea, ze aurkezleak beste batzuen aurrean hitz egiten dute, eta niri hori gustatzen zait, eta Jasinekin dago orain egiten amaierako bideo bat, eta ez dut ezer gehiago esango. Nire esperientzia oso ona izan da, zergatik ondo pasatu dut, hau prestatzen. oso divertigarria izan da, eta pastoral bat. Antzerkia, musika, dantza eta bertsoa. Pastoralan zeo erakuntzen bada, nire lagun bat eta ni aterako gara laguntzen.